Egunon, gaur lokomozio aparatua ikusiko dugu. Eta zer ez dago aparatu hau eratuta? 2 sistemaz. Batetik, hezur sistema, hezur eta giltzadura zeratua, eta bestetik, giar sistemaz. Giarra, tendoiaz eratuta. Eta zein izango da lokomozio aparatuaren funtzioa? Bueno, 2 funtzio nagusi ditu, batetik, albidetu egiten du gu lekuz aldatzea, hau da mugitzea, eta albidetu egiten du ingurunarekin harremanatzea eta estimuluen aurrean erantzun konkretu batzuk izatea. Beno, ikusiko dugun lehenengo sistema izango da hezur sistema. Ze funtzioak ditu? Ikusiko ditugu 4 bat funtzio, batetik bada barne armazoi bat, lagundu egiten duena batetik gorputzeko forma mantentzen, eta beste organo batzuk gorputzarentzako beharrezkoak direnak babestu egiten ditu. Nola, urdailak, gibela, bihotza eta birikeak. Bestetik, mugitu ahal izateko beharrezkoa da giharrek euste puntu batzuk edukitzea, eta hain zuzen ere hori da hezurren eginkizuna. Bertan finkatzen direlako giharrak. 3. funtzioa izango litzateke odol zelulak ekoitzi. Ikusiko dugunez, hezur batzuen barruan sortu egiten dira ama zelula batzuetatik gure odolaren osagai diren hainbat zelula. Eta 4. funtzioa izango litzateke kaltzioaren erreserba izatea. Erreserborio hori lortu egiten da dietaren bidez, kaltzio iturri aberatzak diren, adibidez esneke, arrautz eta arrain urdinetik, eta eguzkiak lagunduta, ariketa fisikoak ere lagundu egiten du, eta hormona batzuk ere hor eginkizuna daukate, finkatu gorde egiten da hezurretan kaltzioa. Gorputzak kaltzio behar duenean eginkizun batzuetarako, mugitzeko eta hezurren erreserborio horretatik tiretu ahal izango du. Bueno, hezurrak, azaldu behar dut, 2 ehun nagusiz daudela eratuta. Alde batetik badauka ehun trinkoa, zeina dagoen bereziki kanpoaldean, hezurren kanpoko aldea osatuta dago hezur ehun trinkoaz, eta bestetik badago hezur ehun arroa deitzen dena, belakitxura daukana, bertan bereiztu egin aldira muin horia eta muin gorria, bereziki hezur luzeetan, eta hain zuzen ere muin gorrian odolaren ama zelula batzuk evoluzionatu aldatu egiten dira, eta bihurtu egiten dira denborarekin eritrozito edo leukosito mota desberdinak edota plaketak. Ikus ditzagun orain giltzadura motak. Zer dira giltzadurak? Hezurren arteko loturak. Lotura horiek izan aldira finkoak, erdi mugikorrak edo mugikorrak. Finkoak adibidez, garezurrean ikusiko ditugu, eta bertako hezurren artean mugimendua ez da posible izaten helduen kasuan. Bai, hauek finkatu egiten dira haurtzaroaren zehar. Gero badaude beste batzuk erdi mugikorrak direnak, eta adibiderik esanguratsuena izango litzateke ornoen kasua. Ornoak mugitu egin aldiraien artean, baina mugimendu horiek oso mugatuak dira.
Aldiz, mugikorrak direnak dira gorputza darretan daudenak, adibidez, ukondoan, aldaketan, sorbaldan, belaunetan, kasu horietan mugimendu ahalmena askoz handiagoa da eta norabide guztietara mugitu ahal dira. Ikus ditzagun orain giharrak. Giharraz aparte ikusiko ditugu tendoiak ere. Giharrak egin aldituen mugimenduak dira uzkurtzea eta erlasatzea. Eta nola lotuta dauden tendoien bidez hezurretara, hezurrak eta ondorioz gorputza mugiarazi egingo dute. Batzutan giharrak agertzen dira binaka. Eta esaten da gihar antagonikoak direla. Kasurik adierazgarriena da biceps eta tricepsen kasua. Zeren biceps erlasatu egiten denean, tricepsa uzkurtu egiten da eta alderantziz. Bicepsa uzkurtu egiten denean, tricepsa erlasatu egiten da. Bai? Horregatik esaten da antagonikoak direla. Eta bestetik, tendoien kasuan, adibiderik ezagunena nik uste dut dela zelan da, horpazurda edo Akilesen tendoia deiturikoa. Hor lotu egiten da gihar bat, bikia edo soleoa deitzen dena, justu horpoan dagoen hezurrarekin. Bai. Gihar sistemak ikusi ondoren, ditugun 206 hezurretatik ezagunenak birgogoratzen hasiko gara orain. Buruan daukaguna gare hezurra da, gero masail hezurra da, alde mugikorra dena, hortik aurrekaldetik ataratzen dena da bular hezurra, bular hezurretik ataratzen dira saietzak, atzeko bizkar hezurrera arte, zeina hornoz dagoen eratuta. Goiko partean badekogu zurfin bat aurrekaldean, lepaustaia deitzen dena, eta atzeko partean badekogu triangelo formako omoplatoa. Hortik besoak ataratzen dira, lehenengo hezurra belauner arte, ukondor arte doana umeroa da, eta ukondotik eskura arte bi hezur daude, handiena izango da erradioa, eta txikiena kubitua. Eskuan bertan badekogu metakarpoa, karpo eta metakarpoko hezurrak, eta falangeak izango dira atzamarretan daudenak. Bueno, esan dugu, bizkar hezurraren amaierako partean koksisa dago, eta aldakak edo pelbisa osatzen du amaierako partean. Hortik ataratzen den hezurrik luzeena femurra da, gorputzeko hezur luzeena da, eta hortik belaun hezurra edo rotula, eta oinera arte bi hezur egongo dira, lodiena dena tibia izango da, eta finena peronea. Eta hanketan horpoaldean daudenak dira tartsoak. Bai, horiek dira hezur nagusiak, gero badaude muskuluak. Muskuluak askoz gehiago dira, 600-etik gora dira, baina guk bakarrik batzuk gogoraraziko ditugu. Burutik samara doana, atzetik aurrera doana, esternokleidomastoideoa da. Txertoa jartzen duten giharra deltoidea da, aurrekaldetik daukaguna abdominalen goiko partean bularreko muskulu handia da,
Eta atzekaldean badikugu sorbalda aldean trapezioa, triangelu forma daukana, gero giharreko muskulurik handiena bada bizkarraldeko gihar zabala edo dortsala, eta hemen atzekaldean daukaguna izango da infraespinosoa. Ikusi dugu ja, besoen atzekaldean, holan ukondora arte, dagoena da trizesa eta aurrekaldean daukaguna biceps brachiala. Ipurdi aldean badaukagu ipurdan masaileko giharra, eta gero hanketan atzeko partean daukaguna da iskiotibialak, eta horrekaldean badaukagu esatitan bananduta dagoen kuadrizesa, zeharka dagoen sartorioa eta aduktoreak gora gotxo kokatuta daudenak. Eta belaunetik bera badekogu aurrekaldean tibialak eta atzeko partean muskulu bat bitan bananduta dagoena, eta horiek dira bikiak. Beno, espero dut honekin errepaso orokorra eginda izatea eta argi edukitzea. Gero